Egunon deneri, gaur bada Durangoko azokan da, eta bai ez duzue amesten, lehen aldikotz Ego Euskal Herria etorri gira, Ipar Euskal Herriko artista gazten elgarrizketatzerat. Ale, Peli, zatonerekin. Nor zira eta zer aurkezten duzu egun? Ni Ibes Mongabur naiz, kuartzen lan guziak dituzue zuen aurrean. Ni Matxin Legizaniz, behorregitik dinaniz, hirugarren lanaren aurkezterat, mundu zabalerako disko berria. Gu maskak taldea gira, eta hor presentatzen dugu gure urteko diskoa. Beniniz Eki Lambert. Eta ni aizik erkeburu. Hor gira diskoen saltzeko, piskat jendearekin egiteko, eta hor kontzertu bat eman dugu diskoaren aurkezteko. Ateratu dugu gure hirugarren diska, beraz paradazen egiteko, eta ezinbestekoa da unat etortzea diska berri bat aurkezteko. Plazera honi bat da, berritasunen topaketat baitu hemen. Opa! Esten duzularik, biak girela buruz buru, hola, disko bezala. Ados, kontzeptu bat bada. Bai, bada gauzat pixkat pentsatua dena gibelean. Ez duzularik laikatzen badaren edukia. Zer da, Lapurtar Basen Nafarroko talde bat izatea Euskal Herri mailako azoka batean. Pixka bat berezia, hemen baditzu ere iparaldeko hainitz, leho untan. Kota bat balitz bezala, baina bo. Kuriositate bat gira, zoo baten bezala parkatzen gituzte iparaldekoak toki batean, hor? Behar dugu lekoa txikiz, eta ez gira hainbeste, hemen izan behar gira hasteko importanta da. Menturaz freskotasun bat ekartzen dugula, baina ere agarrotasun bat. Oh, egunon Andoni! Egunon! Ongi? Bai, hemen kuartzi bisitatzen. Berriz ere erori naiz. Jende hainitz pasada zure standetik eta ze iruzkin egiten dute jendeak. Lehen egunean diskoak untsa saldu dira eta helduetaz gain gazte batzuke hartutuzte. Jende zamaitzu etorri dira, kuriositatez, edo ezagutzen zutelako, eta oak ederrak eukan ditugu. Deia da jadut joko, gora erabiliko, lodite lalanari. Gazte artistetan, mutikoak zaizte bakarrik, nola zure ustez? Ez dakit bat ere. Beste adjinetan ere, ni ustez mazte gutxi bat dira musika gintzen. Dutzen zait, eszena ezigarri gizonezkoa dela, bada rockaren eragina hainitz. Horainik ere, ari dira popa egiten, bena gizonak dira. Ez dakit, gizonak hausartzen gira gehiago. Emeia emaitea eta dena ere berri nuke piskat hori garratu gehiago gaztengan. Pentsatzen dut hobetuko dela demorarekin. Egalak airean, haino etaz maite mindua. Aurtengo Durangoko azoka bukatu da, artista guztiak haien etxera sartu dira eta gu bide beretik bagoaz. Laster arte eta ongi izan.